Gaur Arostegian bildu gara Baztango herritarrak, duela urte haunitz borrokan ari garen borroka horri segida emateko eta errateko berriz, hasi berri diren obra hauen aintzinean, hau inposatutako obra bat izan dela, eragina izango duela Baztango etorkizunaren gan, negatiboa gainera eta baita Nafarroa eta Euskal Herria osoaren gain, eta horregatik dei egiten dugu Nafarroa, Euskal Herria eta Baztango herritar guztiei etortzeko, babesa emateko eta borrokan batzeko. Chapter 3